Pibit, eskutitza porrot! Irikiko dut! Ireki bai! Bai. Agian olentzerorena izango da. Alamari domingirena. Ara, chorizo planplona jatzen du! Oh, ez du hori jartzen! Lasainik irakurriko dut. No vengáis a Pamplona. Hay untamiento. Ara, zer esan nahi du horrek? Ba, udalagintariek San Saturnino egunean baluarten genuen saioa bertan bera utzi dutela. Hori, konpota da! Kotxe kapota! Ez pa, hori boikota da. Mekatxi poleta, orduan ezingo dugu Iruñako aurrekin eta familiekin elkartu eta irekin jolastu dantzatu eta irri egin. Lasai, pentsatu egingo dugu zerbait, pentsatu! Aizue, badatik, Santxori deituko diogu. Santxo Hirugarrena? Ez, Inigo Santxo, abokatua. Guazen azkar, eskutitza eramango diogu. Hau benetako kasu zaila da, konplikatua. Gehiegikeria zentzura. Eta zentzurari aurre egiteko, beharko dugu batez ere irudimena eta ekimena. Sentitu, pentsatu eta ekin, danok elkarrekin. Ideia bikaina. Zatozte denok, datorren astelenean, azaroak 18, arratsaldeko 5 Iruñako Aldezarreko kale nagusian dagoen katakrakera, eta prentsaurrekoa eskainiko dugu. Hori da, zatozte, aurrak eta helduak,